Orduen denporan, hori pasatute gero, Galdakanoko bota dute gero, hemen egon zuen garaizen, garaizen desurtza eta mainerik zerien Durangoko herri txikize da, ez dago dirurik, ez dauko medizorik, eta horrek Durangorako anezino bat egiteko. Orduen garaik erabaki joan, erabakize udalentzeko, zinegotzizek hau ezenak, erabaki jabean Durangora inora bez, ezelan bez, berrizera zertzeko. Eta berrizaz anezino zuen idazkari egiteko, bai berrizko eta bai garaiko bardinek izeteko, hor agrupazio bat sortu zuen pertsonala mantentzeko udaletxe berriz eta garaiko udaletxeek 1994 eta 1974. Eta hor ni sartu nitzuan udaletxean.